Arabako turismoa eraldatzen ari gara, adimen partekatuari esker. Arabako Foru Aldundiaren turismo adimendunaren plataforma berriarekin, urrats erabakaigarria eman dugu eredu konektatu, jasangarri eta efizienteago baterantz. Aktibatu Araba ekosistemak 3 eremu elkarlotzen ditu: bisitariak, tokiko enpresak eta helmugako kudeaketa taldeak. Guztiak sare berean, denbora errealeko datu zehatzekin ikuspegi estrategikoa edukitzeko gure lurraldeko turismoaren gainean. Aktibatu Arabak turismoa digitalizatzeaz gain, interakzioa eta erabaki hartzeak hobetzen ditu. Protagonismo ematen diolako tartean dagoen eragile bakoitzari, elkarlanean oinarritutako eredu eraginkorrago batekin. Turismo enpresek eta saltokiek ikusgaitasuna optimizatzen dute, eta eskueran dauzkate marketing digitaleko erremintak eta datuen analisiak. Halaber, eskaintzak pertsonaliza ditzakete eta joerei aurrea hartu. Horrela, sustapena hobetzen dute, baliabideak hobeto kudeatzen dituzte eta negozioetarako erabaki estrategikoak hartzen dituzte. Helmugako kudeaketa taldetarako plataforma hau adimen kolektiboaren oinarri bihurtzen da, datu errealetatik abiatuta erabakitzeko. Plangintzatik hasi eta sustapeneraino, Aktibatu Arabak behar den guztia ematen du turismoa modu jasangarri eta efizienteagoan kudeatzeko. Enpresen eta helmugen arteko lankidetzak zuzenean eragiten dio turisten eta bisitarien esperientziari. Bisitariei ulertzeak bidea jartzen digu esperientzia paregabe, harrigarri, gogoangarri eta benetakoagoak sortzeko. Eraldaketa horri esker erdigunean jartzen ditugu datua eta berrikuntza. Aktibatu Araba aukera bat da Arabako ekosistema turistiko osorako, bidea jartzen digulako konektatzeko, elkarlanean aritzeko eta nahi dugun turismoa eraikitzeko, turismo adimendun, jasangarri eta lehiakorragoa. Aktibatu Arabak, adimen kolektiboarekin lurraldea haztea eragiten du. Proiektu hau Europar Batasunak finantziatu du, Next Generation EU funtsekin, Espainiako gobernuaren suspertze, transformazio eta resilientzia planaren esparruan.